Ei, badakizu 2023, 2024 ikasturterako Galtzagorri elkarteak Ultrainer lehiaketaren 12. edizioa antolatu duela? Parte hartu nahi duzu. Eta zehetzen zaude, 12-16 urteko gazte bazara animatu eta parte hartu liburu gazte lehiaketan. Eta nola? 2023, 2024 ikasturtea lehiaketarako proposatutako liburu bat irakurri. Taldean bildu, bidoi bat osatu, eta sortu zure bukailerra. Eta zalantzarin bat baduzu. Ikusi eta ikasi gure gurdureko bidotik eta da erikoa. Pasatu lan noko taldeak, klasean eta ekin lan hori. Zari fotoleak gara jokoa. Eta norbanakoen kategorian ere hartu dezakezu parte, harin eta errez. Eta gogoratu 2024ko martxoaren 3an azken eguna da UTB bidatzeko. Hau gira aurtengo proposamena. Eta bestela, ezinbestekoak zerrenda zure adinari dagokion liburua aukeratzeko. Lehiaketaren oinarriak link honetan daude. Liburu bat irakurri. Gidoion bat prestatu. Sakatu rek. Eta parte hartu. Tra-la-la, egin zure bukailera!